Ba, zentzu batean bai, eta beste batean ez. Gaur egunean iparraldeko populazioari begiratzen bat diozu, gehiengoa frantsesa da, puntu. Ez da beste problemarik. Eta frantsesa, eh? Baina begiratzen bat diezu euskaldunei eta batez ere euskaldun kontzientzia dutenei, ez, gaur egunean iparraldean euskaldun kontzientzia dutenek nahikoa ongi ezagutzen dute hegoaldea eta badaukate ikuspegi nazional bat gauza askotarako. Hori garbi da, oso garbia da. Hegoaldean ez dakit, ez ait iruditzen horren beste denik. Hegoaldean nolako zentzu nazionala, bueno, batzu eba dute, baina ez dut uste edatuena dela bai eta abertzaren artean. Iparraldean hemengo euskaldunek, hemengo abertzalek, abertzale euskaldunek bereziki, gero nik uste badutela eta naziotasunaren kontzientzia zorrotzena. Historian izan dena eta gaur egunean segurazki territorialki Euskal Herrian dena. Baina oso gutxi dela. Eta horren gutxi dela Lebranchi ministroa etorri dena eta angelun ginenean eta ari bizkarra erakuste, ipurdi erakusteko. Afen, bo, hori txiste bada, ba ez da txiste izan niko berezia da. Bada, hor, garbi utzi zigun egoera, ez duzu arrazoirik gutxi egin zaretelako. Baina garbi esan, eta problema da gutxi egi garela iparraldean euskaldunak.